arratsalde on deizuela eta ongi etorriak izan zaitezteela bigarren B mailako bigarren multzoko txoko honetara. Gaurko honetan bi talde hauek izango ditugu protagonista, Bilbao Athletic batetik eta Barakaldo bestetik. Eta normalki Bilbao Athleticek lezaman jokatzen du, baina bertan obra lanetan dira eta demoraldion hasieran bederen Basaurin arituko dira. Kuko Zigandaren mutilak Artunduaga futbol zelaian laugarren jardunaldia da, bigarren B mailako bigarren multzo honetan, eta multzoan ikus daiteken partidarik erakargarrienetakoa eskainiko dizugu. Bizkaitarren arteko derbia batetik, Bilbao Athletic eta bestetik Barakaldo esamoduan. Arratsalde on deizula, Juanan. Arratsalde on. Bueno, partidu erakargarria, multzo honetan ikusi daiteken on eta berezienetakoa. Denboraldi bat igaro eta berriro ere bi taldeak elkarren aurka, iragan denboraldian Bilbao Athletic bigarren mailan egon zelako, eta bada Bizkaitar bi taldeen hauen artean zu pixkat. Beti goten da, ez? Beti goten da horre derbi antzeko bat, txikia, baina derbi antzeko bat, Barakaldok bere bilbidea egiten du, Athleticek berak nahi du baita ere. Gainera, aurten Barakaldok ematen du aldaketa ondia egin duela bere taldean, jokalari asko aldatu ditu, jokalari berriak etorri dira, gainera kanpotikan etorri da jokalari asko, eta horrek esan nahi du, aurrera poso bat ematean nahi dutela, eta playoffetako bideo horretan, nahiz eta beste bideoa nahi dutela, eta gauzak hobeto egiten nahi dutela, eta indartzuago azaltzen nahi dutela. Bero zapa desentekoa, oraindik udapartean gaude, gaur iraiak 10, jokalariak zelairatzen hasi dira, goazen ikustera, bai Kuko Zigandak eta bai David Mobilak, gaurko honetan ezarriko dituzten lehen 11 protagonistak hauetxek, Lezamaldeko mutilek, aurkeztutako 11koa. Simon izango datean, Sillero, Núñez, Bilbao eta López atzealdean Tarsi izango da, zelai erdi horren arduradun, apur bat aurreratuago, Olaetxea eta Iturraspe kapitain egonen dira, egal batean Abeia 7 zenbakierekin, Maikarekin Gurutzeta egonen da beste galean, eta gaurkoan ere golaren arduradun nagusi, Villalibre Gernikarra izanen da. Hoietxek, Bilbao Athleticeko protagonistak, eta honakoak David Mobilak, Barakaldoko entrenatzaileak ezarritako jokalariak. Txusta izanen da atean Aitami, Oskar, Etxebarria eta Igor Arnaez atzealdean, Deko eta Galder Zerrajeria zelai erdian, kasu honetan bi euskarri egonen dira, Ito, Garrido eta David Martin egonen dira hiruko lerro aurreratu horretan, eta gaurkoan Lander Jurrebaso 9 zenbakiarekin, bera Barakaldokoen ezkerraldekoen golaren arduradun. Astez Erregekopako partida jokatuta, esan dezagun Barakaldok aldaketa batzuk egin dituela bai sistema eta jokalari aldetik, sorpresa gutxi. Bai, normalan sorpresa gutxi izaten da, ez? Garbi dagoena da, zuke astean zehar partidua jokatu bali madezu, eta gainera partidu luzea jokatuta gero, eta iruditzen aldo horretatik aldaketa batzu egin behar dauzkazuela derrigorrez, ez? Kopa garrantzitsua zen beraientzako baita ere, hori kontuan hartu behar da, han ez zuela Alamouska 11ako aterako, baina liga benetan puntua dira oso garrantzitsua beraientzako, liga da benetan hemen ogia urte osokoa, eta horri eutzi behar diote, eta alik eta 11ako beren atera behar da, ez? Baina ez da diruditzen nabarituko dutenik hori, ez? Barakaldo ikusten daiko plantilla badaukala, eta horregatik egin ditu horri beste aldaketa, ez? Plantilla oso bat eukitzeko, eta iaia bi talde eukitzeko, ez? Normalki hemen Juananen ondoan Nasari egonoi da, arratsaldero larun batetan arratseko 4etatik aurrera, gaurkoan ezin izan du egon, besarkada bat bidaliko diogu, eta zelaian, soropilean, zelaian gertatzen denaren berri ematen, Xavier Ormaetxe egonen da, larun batero legez, arratsalde on deizula Xavier, zen olako giroa daukagu Artunduaga zelaian. Arratsalde on bai denori, Kiropolita Artunduaga zelai honetan, liga besterik ez da egin, baina sailkapeneko lehena eta 3. aurrez aurre gaurkoan, Bilbao Athletic eta Barakaldo, badakizue zale Barakaldarrak taldea animatzera hurbiltzea gustatzen gela, eta gaurkoan 100 zale bai hurbildu dira honera. Giro polita daukagu armailetan, jendetzan dana ikusten da, eta guztiak badazpadere itzalera etorrita, euskipean egonezkeo buruko minarekin agian utziko duteta. Bero handia bai zu diozu bezala, eta partidua aurrera joanala, minutuak aurrera joanala, kontuan hartzeko faktore izango da jokalarientzako. Hoietxek
Partida hasi aurretik kontatzeke geneuzkanak, aipatu joanan Bilbao Athletic dela bigarren B mailako bigarren multzoko liderra 7 punturekin, eta Barakaldo gertutik jarraitzen dio, 3. postuan beraz erakargarritik asko duen lehia zalantzarik gabe. Bai, hori ez dago zalantzarik, ez? Hemen oso bi talde desberdin ikusiko ditugu, ez? Barakaldo talde esperientzi gehiagokin, joko mota desberdinarekin, ideia igual berdin xamarra, baina abiadura eta intensidade puntu hori igual bestaldean egongo da, ez? Talde gazte badelako Athletic, ondo ohitura ona dituelako, jokalari askok bigarren mailan jokatuko dira, eta alde horretatik aurrera pauso bat esperientzia hartutakoa baita, ez? Eta oso talde desberdinak, ez? Ritmoa eta hori Athleticek badauka, hori Zamudion ikusi genuen, ez? Oso parekatu izan zen partidua, Athletic irabazten hasi, berdin duzen Zamudiok, eta momentu baten egon zen gainera Zamudio hobeto, baina azkeneko 2 minutuak oso luzeak egin zizkion Zamudio hori, Athleticek beste indar fisikoa daukalako, ez, beste egitura bate baita, eta horretatik partio asko hortikan joten dira, ez, azkeneko minutuak oso garrantzia izango dira gaur. Iragan demoraldian Kuko Zigandak behin eta berriz esaten zuen emaitzak aldeko ez zirenean Bilbao Athletic-entzat jokalari gazteak eta importanteena futbolaren unibertso honetan zailtzea zela, hori behintzat hartu zuten euren motxila eta bestelakoetan, eta aurten Iragan demoraldian hartutako belarrondoko eta esperientziak ondo etorreko zaizkie, zelaian behar bezala txertatzeko. Eta holako partidutarako etortzen dira ondo, ez? Zeratik aurkaria gaur Barakaldo, benetan ondo antolatutako talde bat, maila tekniko punto handi bat daukana, eta argi bili beharko duena, ez? Osin momentutan, arriskoa sortzeko moduan, ez? Zamudio bizka bat justuago ikusi genuen, baina Barakaldok ez dauka zer ikusirik, Barakaldo normalean egin duen taldearekin goian egoteko talde bada, eta arazo handiak ipiniko dizkio Bilbao Athletic partidu horrea ateratzeko. Hortxe Bilbao Athletic erasoa eraiki nahian eta partidako lehen kornerra, ez dugu aipatu baina esan dezagun Sotogrado dela norgehiagokako epaia, Rioxar eskolakoa, bera arduratuko da partida zuzentzeaz, Sotogrado eta Athleticek lehen kornerra aterako du, sorpresan harrapatu nahi, Justa Usurbildarra ondo aldaratu du Iragan denboraldian Real Unionen aritutako atezainak, aipatu, joango gara partida aurrera doan enean aipatzen, baina Barakaldok asko eraldatu dela taldea, eta tartean atezaina Iragan denboraldiko 2 atezainek ez dute jarraitzen, eta Txustaren alde egin dute aurtengo honetan apostu. Bilbao Athletic, beste korner bat atera nahian, buruka da, ona gelditua, Barakaldoko atezainarena. Motari gabe. Hor zerrajeria bota oinetan duela jokatzen ari da. Epaileak ez dakit, hori normalean. Gertu dago epailea. Bai, deskuen da, gaina urrundu egin du baloia, ez? Hori. Txabeia gazteak aurrera bota eta Lander Jurrebaso Igorreztarrarentzat, bera 9 zenbakiarekin. Oid Martin etorri zaio laguntza ematera, Garrido da 8 zenbaki horrekin. Area barnean sartu, eta loi hori Simonentzat. Bizi jokatzen, bai bat eta bestea, ritmoa badauka partiduak, hori Athletic interesatzen zaio. Ritmo bizian jokatzea, ritmo handian jokatzea. Normalean bukaerarako hobeto iritsiko direlako. Normalean. Baina, ikusiko dugu, ez? Hemen ikusten da respeto handia dagoela bate besteari, ez? Iritsi zaite Barakaldo poliki izena bai, baina gero jokoan ere ikusi dute Athletikekoek urteetan zehar aurrera pauso bat emanda dagoela eta benetan argibili behar dela. Eta Barakaldoke badaki osi momentutan Athleticek jokalari bate baloia hartzen duenean abiaduraz bata ere min asko egin dezakela. Eta aipatu Barakaldoko 11koa ikusita, aldaketa, badaudela 4 jokalari Bilbao Athleticen, eta zehazki ere Kukoren esanetara aritutako jokalariak Igor Arnaez, Xabi Etxebarria, Zerrajeria Luis de la Fuenterekin aritu zen, eta Lander Jurrebaso ere Guillermorekin batera, sasoi hartan Kukoren aurrelari ziren. Zagun zahar asko, azkenean. Bai, beti izaten da, ez. Gainera hemen inguruan normalean talde asko daude baita ere bigarren B maila honetan, eta alde batetik logikoa da, ez. Horiek ibiltzen dira batera bestera, talde batetik bestera. Barakaldo, atzetik joko eraiki nahian, Itorentzat, baloi hori, baina ondo Bilbao kapitainak, ondo
aldaratu du. Eta berarentzat ere, Bilbaorentzat denboraldi garrantzitsua datorrela dirudi. Berari eman diote aurtengoan kapitainaren besokoa. Sasoi batean Xabi Etxebarria ikusi genuen, besokorrekin orain Barakaldon den jokalaria. Eta batzuek gazte izan arren gazteagoak badaudela. Bai, beti goten da, bateman gazteagoa beti, Villa libre hor. Eraikin nahian, baina ondo moztu dute. Barakaldokoek eta berriro ere Ito ahalegindu da erasori eraikitzen. Sotogrado epaileak falta adierazitu. Hor ikusi gulen jokaldi bat, hor Villa librekin batera horre baloia zetorrenean, atzelaria bere gainean ipinita, baina alperrik zergatik korputu horrekin ez dio sekula irabaziko ez, beti posotxo bat aurrera utzi, bere gainean egon beharrean utzi, eta aurre hartzea garrantzituena momentu horretan, ez, badaukazu beste atzelari bat zure bizkarrean sartuta baita ere, eta ebitzet hori ultimo bila esaten ari zitzaiola ez, hor atzean egote alperri dela, eta aurre hartu hartzaiola, badakila bere atzean beste badagoelako. Aipatu asteon Barakaldok Errege Kopako partida jokatu duela, Amore Bietaren aurka, 3 egin zuten, 90 minutuetan, luzapenean ere alamaitu zen eta gero penaltietan, urritxekoek aurrera egin ahal izan zuten, eta benetan datu kezkagarria izan dena, Mobilarentzat, futbola hainbeste eta hain zehazki aztertzen duen entrenatzailearentzat, 3 golak estrategiaz egin zizkiotela eta hori ez zaio gustatu. Azkenean, Amore Bieta beti egiten du min estrategian, ez? Eta aurten ematen du hortikan joango dela. Gero betikoa da, ez? Zu prestatzen dena zurea, baina gero zelaian aurrera beste batzuk eman behar dute, ez? Zu ondo prestatuta daukala irutzi zaizu, baina gero jokalari batzuk erabaki batzuk hartu behar izaten dituzte, eta erabaki horiek ez dira bate honak izan, ez? Da, horrek asko penalizatzen du, eta irutzi zaite hori gertatu zitzaiola kopako partida horretan, Eta ez dakite ikusleek ondo antzeman dezaketen 11koa osotara hartuta agian altuerak eta ez direlako zehazki ikusten edo zaila delako telebistatik ondo aztertzea, baina entrenatzaileak aste hon Nasari Altuna lankideari aipatu dio, aurten altueran galdu dutela, bizitasunean asko irabazi, baina altueran galdu eta kontundentzia edo sendotasun horretan agian handicap bat hori izango dela, estrategiazko baloiak behar bezala defendatu ahal izatea. Bai, normalean hori danak teoriak izaten dira, ez? Zenbat eta altuago lehenago izten zera baloira, ez? Hori goiti datorren baloi horretara, ez? Hori ematen du, ez? Gertatzen dena da, oso garrantzitsua da leku onak hartzea, momentu onak salto egiteko aukeratzea, koordinazio puntu hori ona izatea, askotan handiago txikiago izatea baino, ez? Eta horre momentuko gauza bat, gero baloia zenek ateratzen duen oso garrantzitsua da, zu pentsatu defensako lan egiten nahi zenean, ez dakizula ze gertatuko den, ez? Eta normalean baloia ateratzea joan talde horrek, jokalari horiek badakite nola izango den, eta finu bat eginda, ze baloia noa jongo den, teoria noa jon beharko luken, ez? Eta horrek beti aurrera pauso bat ematen dizu, eta beti zaude atzeleien aurretikan, ez? Eta alde horretatik hori kontuan hartu behar izaten da, ez da askotan altura izaten bakarrik, ez? Beste gauza batzuk badaude, baina baita ere oso garrantzitsua da. Simon, tezaina atzealdetik aurrelarien gana baloia bideratzen, berriro ere zerezean eta une hauetan baloiak ez du jabe garbirik, nahi eta ezinean dira bi taldeak, David Mobila Barakaldo egoki birkolokatzen eta Kuko Ziganda eserita dago. Xabi, ikusten duguna, David Mobila era bat zuzentzen bere taldea. 2 minutu eran dute entrenatzaile biek iserita partida ikusten, hasi eta berehala zutitu dira, eta Joseba zuk esan duzu, David Mobilari asko gustatzen zaiola defentsiboki lantzea taldea, estrategia jokaldi horietan, eta Bilbao Athletic esan duen lehenengoan, txustak gelditu aparte egin izan du. Ikusgarria David Mobilak emandako garrasia Itori, asko gustatzen zaio, tentsio falta ikusten duenean arreta egiten du zuzenean, eta jokaldi horien gainean egotea asko gustatzen zaio. Zalantzari gabe partiduak era berezien bizitzen ditula eta ez antza soilik 90 minutuak ostean gaurko grabazio hori ere emango daizkio astean zehar makina bat buelta. Justa atzealdetik hasi nahian da daude. Ez, baina Barakaldo ondo sartu dela partidan, Partidan batez ere
defensako lan ona egiten ari da, ez dio usten Atletiki hurbiltzen are inguru horretara, baloia ondo kontrolatuta, baloiaren inguruan beti jokalari asko daude, presioa egiteko aukera horretan, eta Atletik deseroso dago, ez beraken nahi duen bizitasun hori ez dio ipintzen partiduari, eta ematen du Barakaldo hobeto dagoela, hobeto baino gehiago gustorago dagoela zelaian bere jokoa egiten. Sillero, abeiarekin egaletik ikutuaz berriro ere, bi zenbakiari Sillerori eman eta orain Babait berriro ere atzealdera ezin dute ez dute arnasbiderik aurkitzen, onanek aipatu moduan Bilbao Atletikeko jokalariek eta berriro ere atzetik eraiki behar zelai erdia edo erdialde hori ondo kontrolatua, ezkerraldeko taldeko ordezkariek eta hegaletan ezin nahi bezalako argizpia aurkitu. Bai, erabat kontrolpean eroso daude. Bai, hori ematen du, ez? Ikusiko dugu, minutuak aurrera egiten duten bezala, iruditzen bestaldera etorriko dela. Askotan nahi gabe etortzen da bestaldea, ez? Zu ondo zaude, gauzak ondo egiten ari zera, atzean ez daukazu arasorikan, egia zen arasorik ez daukazu, baina golaukera izan dute, zerremate batean esko atera duen txustak ikusita, iruditzen zait alde horretatik gauza gutxi eginda, izan dutela bere aukera ona, ez? Baina Barakaldo eroso xamar, erasoan gauza gutxiago sortzen, baina eusten dio Atletiken jokoari, baina hori minutuak aurrera juten diran bezala, iruditzen zait zer handirik egin gabe poliki Atletiken aldera etorriko dela, ez? Nolatan, aldaratzeetan, lehenago iruzten hasiko dira, pixka baloi berreskuratzen gehiago, eta hortikan aurrera, baloi gehiago izango dute jokatzeko. Hortxe, Barakaldo erasoan, Lander Jurrebasok Igor Arnaezi, honek area barnera bideratu, baina ez da behar bezala ito iritsi eta berriro ere Bilbao Atletiketzat baloia atzetik hasi nahi ondo moztu dute. Eta Barakaldo aipatuta joanan, bi baja nahikoa garrantzitsu dauzkatela esan behar da, batetik Alain Arroyo eta bestetik Xabi Galan Portugaletetik fitxatu dute. Eta sorbalda atera zitzaion Zamudioren aurka eta lesionatu izango da, baina benetan faltan botako duena David Mobilak, Alain Arroyo izango da, zan ere lehen jardunaldian Toledoren aurka Peronea utzi zuen eta 4 hilabetez zelaietatik ategonen da, baja benetan garrantzitsu. Txartela. Horre jokaldia kontraerasoa mosten saiatu da, eta baloia ikusten duan, epaiari irutu zaio atzetikan falta egin diola, eta txartela askar, 14 minutu bakarrik, txartel horia luzea egin dartzaio. Muy lejana. Igor, con Galder ahí. Galder, más derecha, Galder. David Martín, izango da, loia aterako duena. David Mobila Galder zerrakeriarekin ari da. Horratze alde hortan ezin egona sorrarazi alizateko. Itok eman dio buruz, baina funtsik gabe eraso hori ere, eta Bilbao Atletik berriro ere baloiaren jabe. Kispa ezarri nahi diote, bizitasun ezarri nahi diote, baina momentuz gauzak ondo eta zehatz dauzkate Barakaldoko ordezkariek eta kosta egiten zaie Kuko Zigandaren mutila. Lotuta dauka, Barakaldok egotearekin ondo lotuta dago, zelaian ondo banatuta dago, eta Atletirik gustatzen batzetik baloia jokatuta ateratzea, eta joko hori egitea asko kostatzen zaio Atletik eta hori Barakaldoren onerako da, ez? Oso baloia goitikan jokatu behar dute, hor eroso sentitzen da Barakaldo, eta joko horretan hobeto moldatzen da, ez? Eta oain arazo handia dituzte Atletik baloia atzetik jokatzeko, baloia ikutu gehiago emateko, baloi jabetza luzeago egiteko, eta arazo horiek deseroso taldea. Eta ez abeiak ez da Guruzetak ere ez dute behar bezala aurkitzen biderik. Hor Iturraspea legindu da, area barnera Bilalibreri baloi hori bideratzen, baina berriro ere ondo moztu diote, eta orain Lander Jurrebaso horreko semea da, hor eraso eraiki nahi duena, era bakarrik dabil bederatzi zenbaki horrekin. Atletikok ere findabiltza. Atzealde horretan zelai erdian dauzkate arazoak. Garridok David Martinekin ikutu. Alder zerrajeria zain dauka, baina Igor Arnaezi eman. Eta hortxe Lander Jurrebasorentzat base hori.
ezin behar bezala area barnean fin bideratu. Eta oso nahasia hijoa da, oso nahasia, kontaktu askoko partidua. Baloia gutxi gelditzen da, ez dira ausartzen pixka baloia gelditu eta pixka gehiago jokatzen. Garbi dagoena tensio asko dago, ez? Emaitza garrantzitsua da, naiz eta bientzaten azterketa garrantzitsua. Hasi bakarrik egin den liga oso garrantzitsua da. Gaurko agien puntuen aldetik baino gehiago sensazio aldetik, ez da? Bata besteari irabazteko gai dela eta... Bai, eta dena, eta badike Barakaldo gaurkari zuzena izango duela Atletik eta gaur hemen partida da. Etxe bat biko egiten. Alegindu dira Villalibre eta Abella. Azkenean, Gabi Etxebarriak falta egin. Eta beste txartel hori bat. Bigarrena du liga honetan. Azkarra, hasi dira, txartelak ikusten jokalariak. Bai, trabatuta dijoalako dena. Trabatuta, baloia, jende asko da baloiaren inguruan, lapurtzen danean gero falta egitea. Iruditzen zaite batzuek lekuzkanpo kasu honetan lekuzkanpo gelditu da, eta zarrera bat egin behar izan du, baloia berskuratzeko, eta itxusi egin da gaina, txartel hori ondo ateratzen dago. Muñezek atera du baloi hori, berriro ere bagazkadare egaletatik gehiago alegintzen ari dira, erdian ikusita ez dutela, baina iragan asteko partidarekin alderatuta adibidez joanan, Guruzetak eta ez dute egal horretan ez, behar bezalako taldeak oso desberdina dira. Zamudio ikusi genuen, bat ikusten dut, merito handia daukala egin duena Zamudiok, eta gainera ikusita taldea nolakoa den, eta hondik eta gehiago, ez? Eta alegin du talde hon bat egiten ikusten dut, ondo lehiakor egontzela, eta gaina momentu baten ez nagusi baino bai aurre egin zion, zergatik berdinketa lortu eta ematen zuen gainera, berdinketa lortu eta zerbait gehiago egiteko aukera bat zegoela, ez? Baina minutuak aurre jontziren bitartean, horre ja Atletik nagusitzen hasi zen. Eta gaur desberdina izango da, ez? Aurrean Atletik badaki talde hon badaukala, gauzak ondo egiten dituena, ikusi dugu azkeneko jokaldi honetan, ez? Galetik ondo sartu erdiraketa hon bada, arrematarik gabe geldituen erdiraketa, baina jokaldi hon bada, eta hor beste bat maila bat egia da. Barakaldok eta Zamudio bakarren orka jokatu dute, eta Barakaldok ligan bita utzi irabazizien baita ere, hor nabarmen gelditzen da, bueno, talde desberdina daukala Atletikek, eta Atletik egin beharko duena partido on bat partido irabazteko, orain arte egiten egin partido horrekin, ez da nahikoa izango ez da nahikoa izango. Aitami izan da hor, jaurtik eta egin duena, Kanariarra, aipatu ez dela Kanariar bakarra, izan ere, Barakaldo berri honetan zerbait ere nabarmendu behar bada, kanpotik etorritako jokalari asko daudela, beste multzoetako taldeetako jokalari desente daudela, eta beste Kanariar bat aipatze aldera Oskar Perez da, aurtengo denboraldi honetan, La Cesarre ingurura etorritako fitxaketa. Atletik, eraso eraikin nahian, hor, Abella gaztea da, orain, Barloiaren jabe dena Igor Arnaez atzean utzi nahian, Alder Zerrajeria etorri da, oztopatzera. Laguntza ona, Alderre eman diona, oso ona. Ondo atera dute hor Barakaldokoek, Ander Jurrebaso da, aurrera egiten alegindu dena, eta kornerrera bideratu du, Núñez atzelariak, gero ezpa gaude lehen kornerra izango da Barakaldorentzat. Pentsatu azkeneko jokaldi, ikusiko hendiken dunden. Abella doka baloia, Hernazek defensako lan ondo egin dio, baina gero iruditzen zaite Zerrajeria laguntza ona eman diola, handikan baloi bat atera da, bate jo beste aztea egin bestera, aurrea junda, azkenean kornerrean bukatu da. Eta baloi geldia kontuz. Martinek atera du, Ito buruz ematen, parte hartzea handia Itorena ere. Eta pozik David Mobia azkeneko jokalde hauetan. Gustatzen zaitu sendotasuna defentsan ukitzea eta baloiarekin azkar ateratzea. 10 segundutan korner atera du eta bakigu beti Barakaldoren alde hori garrantzitsua dela. Beste aldetik, kezkat ikusten dugu Kuko Ziganda, ez du gauzak garri ikusten eta agindu batzuk ematen ere. Eta zaleak nahiko isilik momentuz ez, partido ikusten, eurak ere apur bat galdu samar daude ez, ikusten ari direnarekin. Etxetik gertu daude eta animatzera berti urrutzen dira, ikusi genuen iaz ere, Lleidaren kontra, igoera fase hortan zale mordoska urbildu ziala Kataluniara, eta gaur etxetik gertu ukita eta giroa dagoenez, animatzera urbildu dira. Beharko du Barakaldok zalantzarik gabe bere zaleen auspo hori,
Asesarrera joatea koste egiten zaie zalei, badauzkate, egun bat pertsona hor aruntza eta honuntza mugitzen direnak, baina zinaztu Barakaldok 1.000 biztalde dauzkala, eta bada, zaleak ateratzeko tarterik. David Mobila, egalean, hinduak ematen, erabat, soi batean lehioan aritutako entrenatzaia erabat birkolokatzen, Ito berriro ere, erasori ereikin nahian, eta Juan lehen aipatu dugu Alain Arroioren kasua, oso jokalari importantea iragan denboraldian, 4 hilabete taldetik ategotea baja garrantzitsua. Bai, bezalatik apustu hori mantendu olinu apustua benetakoa zen, ez? Aurreko denboraldian oso denboraldi, nik usten dut erdia pixka gabona gero, urtarrila arte oso ona izan zela, ez da? Urtarrila artik aurrea, pixka normala den bezala, pixka gehiago jetxi zen, baina iruditzen zaite denboraldia ona burutu zuela, ez? Eskeneko playoffetan da, igual zerbait falta zitzegin txispa hori, logiko da. Adinare baduka eta benetan dena eskatzea urte osoa ona egitea benetan saia izaten da. Aurten igual derantziz da, lesioa da, 4 hilabete egote balima da, ez da ona kanpoan egotea. Baina ondo ipintze balima da eta bukaerako nik uste dut oso garrantzitsua izango da Barakaldon. Gainera, inbeste gazteren artean horrelako esperientzia daukan jokalari bat, bola lagunduena eta bai, oso intensoa, jokalari intensoa. Bai, azkeneko metroietan gainera ondo moldatzen dena da, eta alde horretatik ez dago bate zalantzarik oso garrantzitsua izan zela, eta izango dela, Barakaldon. Eta aipatu Osasuna, Santiago Bernabeun ari dela jokatzen, eta momentuz albiste txarrak, Txamartin ingurutik, Cristiano Ronaldok bat eta utzekoa sareratu duelako, merengeak beraz aurretik dira, eta, gogotik sufritu beharko dute gaurko honetan zerbait guztaren bat hartu alizateko Enrique Martín Monrealen mutilak. Alder Zerrajeria, zelai erdi horretan, doia kontrolatu nahian, baina Atletikek ondo atera du, ja libre Gernikarra hor, borroka batean orain egaleratuta. Itami atzean utziz, Erne Bilbao Atletikentzat da eta errebote hori. Tendu Abeia iris daitekela, eite iritsi ere zazpi zenbakia, Igor Arnaezek ikutu, eta kornerra izango da. Partida oso nahasia joa, ez da ikusten talde bat dominatzaile, baizik eta asaltzen diren jokaldi guztiak, jokaldi argia, baizik eta rebote batetik ez du baloia, aldaratze bat batera, bestera, baloi horren bila 3 jokalari juten dira, hortik ateratzen dena gartzen du, nahiko nahaztuta joala dena, ez? Jokalari asko daude baloiaren inguruen. Abeia! Kanpo batera da baloia. Biratu baina, Juan Hanek aipatu moduan baloia kanpora. Oso gutxi sartu dira jokoan egaleko bi jokalariak Atletiken aldetik, oso garrantzitsua dira berai egiten du jokorako, ez? Baiko guruz eta eskerretik eta baia eskubitik oso gutxi sartu dira. Hori esaten izun aurreko astean aurkaria diferentea zen, baina zen olako mina egin zuten kontuan hartuta, hortara... Batez ere zelai erdian errezago erabiltzen zutelako baloia eta baloi irteera hobea zaukalako, ez? Eta gaur ikusi ze atasko da honor barruan. Zelai erdi horretan, ez dago arnasbide bat bakarrik ere ez, borrokalari dabiltza, baina aseetan fintasunik gabe eta benetan partida amutsa, antzusa marradoa momentuz. David Martín eta Igor Arnaez, loiarekin, trenatzaiarekin hitz egiten. Astun eta dena, entrenatzaia era bat bakoitza puntu zehatz eta hori... Jokaldi bat idazi joan da aldatu egin. David Martínek atera, estrategiazko jokaldia aplikatu nahi dutela ematen du, Itok eman dio, nola edo ala, musa mardoa baloi hori. Baina, azkenean Tarsik hartu du baloia eta kanpora luzeta. Ez da giro. Zen hasi joan dena, zen hasi. Eta guain son luze ateratzen da Itamik eta horren bila joango dira.
Vamos fuertes, Antonio, atrás, y Andoni te va a ir. Ziganda ez da gustora eta ja 25. minutuan, lehen zatien eta 3 jokalari, beroketa lanak egitera, atera dira. Lan gutxirekin berotuko dira ziurrenik. Dagoen eguzkizpi horrekin, baina Abella, zazpi zenbakia egaletik. Ander Jurrebaso atzean guzten alegindu da baloia aurrera bideratu. Baina ezerezean geratu, dena den berriro ere errebotea, ez da ordea. Nahi bezala Ola Etxea 8 zenbakia iritsi, eta hor lurrean dagoena, oker ez bagaude, Villalibre Gernikarra da. Aurreko jokaldi horretan, uste ere, Oskarrekin topo ginduela, bueno, topo edo, horre baloia jokatzeko orduan. Talka esango dugu bai, hor. Baloia ez da iritsi. Ya me han dicho. Base bien. Ustak zuzenean, Ander Jurrebas hori eman nahi izan dio, berriro ere galdu dute baloia, Alder Zerrajeria, arnaz pixkat aurkitu nahian David Martin egalean. Baina hortxe geratzen da baloia errebotea Igor Arnaezentzat. Aitami badoa, ustez baina gehitxokoa zen pase hori eta kanpora. Gaur jokalariak makina bat aldiz ari dire egaletik ateratzen. Bai, gero ikusten ari gena baita ere da, Bilbo Atletin zelai erdi horretan denbora gehiago pasatzen duela baloiak, Barakaldoko zelai erdi horretan baino ez. Ez dakit dominatzaile bezala saltzen den Barakaldo, baino bai Atletiken zelai erdi horretan jokatzen ari da, ez. Gauza hundiri sortu gabe, pare bat erdirak eta onak zea, baina gauza hundiri sortu gabe. Eta Atletik asko gustatzen, begira guain ere pasea ez, nik usten dute urrundu egin duela baloia, barruan zelaian sartu eta horre Villalibre hartzen duen zerbait. Horrik asko ari da Villalibre egiten. Bai, alperrikeko asko, Bai. Hori gainera, futbol munduko, prestatzaile fisikoak eta esaten dute ez da. Horrik asko egitea ez dela importantea, egiten dan hori oparo izatea baizik. Bai. Gauza asko denetik egoten da ez, batzuk garrantzia handia ematen dira, beste batzuek ez. Ikusten dut lan fisiko bat derrigorrein behar dela, baina burua oso garrantzitu dela. Hori da zalantzarik. Igor Arnaez berriro David Martinekin jokatuaz, honek aria barnera bideratuko du. Baina negarren aldiz, inorrere ez, baloi hori behar bezala errematatu alizateko. Baloi asko are barruan, baloi asko, Barakaldo sartu ditu are barruan. Eskerre galonetatik asko, beti ematen du eskerretik gehiago jogatzen dutela eskubi aldetik bukaera emateko, baina oso erremate gutxi, oso gutxi. Hortxe dugu datua, oraintxe zuzendu digutena, 13 baloi, bada zerbait. Pentsatu, 28 minutu. Osea, bainotik gutxi. Ezkerraldekoak, eraso eraikin nahian, berriro ere galetik. Hori ere arean sartu da, baina Garridoren inalak ezerezean geratu dira. Arsi, orain, Abellari bideratu nahian, horra Arnaezek atera du, eta badirudi hor jonan, Arsi dela, horten eginiko fitxaketa, Zaragozatik etorritako jokalari Nafarra, Urtxantekoa bera. Zamodio, barkatu, Zamodioan bigarren zatian atera zen. Zamodio berdin duzuenean eta pixka bat bera gesten estintzen orduan hasi zen pixka balea partidoko kontrola hartzeko eta... Duzuen Nafarra, Arsi. Berriro ondo moztu dute, Barakaldokoek eta Ander Jurrebaso da orain. Aurre aldereuntz. Muñezekin, borroka batean, eta kornerra izango da. Jurrebasok txartela eskatzen zuen. Sotogrado epaiak baina, ez du ezertxo ere adirazi. Eta Xabi, David Movilla, kontu eske,
Marrazainari. Bai zaleak, bai atletikoek, bai barakaldoek, hor biek denek falta ikusi dute, epaia bestela kornerra. Eta esanguratsua da Kuko Ziganda kezkat ikusten dugula, gauzak ez ditu batere argi ikusten. Hala da, arpegik era aldatu zaio. Entrenatzaile Nafarrari, partida hasi denetik. Eta eroso Galder Zerrajeria. Garridorekin ikutuaz. Usatuta, kaldi eraiki nahi orain, Barakaldoko ordezkariek. Garrido ere Zerrajeria. Kontrolatuta dauka. Oskar atzealdetik, Hitori bideratuta. Eta, bai. Kapitainak, kornerrera bideratu. Ven aquí. ¡Vamos todos! ¡Dale ahí tú! ¡Ven aquí, Villa! Entzuten ditugu, Bai, Simon Atezaina eta bere atzelariak. askotan isilik egotea, garrantzitsu izaten da. Olako gauzak entzuteko eta Bai. aurreko jokaldi horretan Aitami izaten zion, ez? Baloiaren aurretik jende asko zaukala eta zertarako jutuzen baita ere bera, hori dala baloiaren atzetikan egotea, pixka bat oreka bat mantendu behar da. Jokalari egituten azken itxu ez diote begiratzen zer daukaten bere aurrean, eta beraien leku bat aurkitze bali badute horren bila joten dira, zulo horren bila joten dira, eta begiratu gabe zer dagoen bere aurretik, zer dagoen inguruan, eta... Hortxe Galder Zerrajeriaren zartakoa. Zaiak erauna zen Bortelasterrean jaurtitzen alegindu da. Sasoi batean Bilbao Atletiken aritutako jokalaria, baina kanpora joan da. Ia zaila esan behar nuen, ia zariaz kanpotik gol desente sartu zituela Galderrek, 8 denboraldi osoan. Guztira. Badu gola honek. Oso konfiantza gutxirekin jo du, bai eta ez, ikusi du Atletik jokalari bat bazentrola gainera baita ere, eta horre pixka bat ez dakiz alantzaren bat eduki duen, baina normalean berak ondo jotzen duen jokalaria da. Guretzat zait alde horretatik aurreko esan bezala joi, aurreko demoralde erakutsi zuen gola badaukala. Aurten pixka bat atzerago jokatzen. Agian Quintanillarenak ere egiten, ezta? Bueno, den urtean Quintanilla hor jokatu zuen, baina gehiago atzean jokatu zuen baita ere, eta iruditzen zait beste rol batekin, ez? Baina taldean ere batek jokatu behar du inguru horretan, ez? Kasu honetan baloia daukandeko jokalariak askatasun pixka bat izateko, ez? Berak korpu txikikoa teknikoki jokalari ona, eta horren ondoan lan egingo duen jokalari bat behar izaten da, ez? Eko Malaga ingurutik etorritako jokalaria da bera, beste futbol klase batekoa beste multzo batean aritua, eta hasieran aipatu dugu Juanan, baina aurten ikusten da Barakaldo honetan, ez daudela soilik bigarren multzoan ohitu eta zaildutako jokalariak, por bat multzo guztietatik etorritako jokalariak daudela eta helburu eta xede nagusi batekin bigarren mailara igotzea. Bai, hori ematen du, ez? Pixka bat demoraldi hasieran begiratu ze aldaketak egon diran taldeetan, eta talde askotan egon dira aldaketa asko, baina benetan aurrera pauso bat ematean nahi izan duena, batez ere playoffetan egon den talde batek aldaketa asko egiten ditunean izaten da, ondikan beste posotxo bat gehiago ematean nahi duen, ez? Hori ez da playoffetan sartzea bakarri, eta ja pentsatu sartu behar dutela, baina playoffetan lehiakor izateko, ez? Eta hortarako, nik uste dut, Barakaldo hortarako prestatuta dagoela. Ikusiko dugu gero urteak erakutziko dugu asmatu duen ez duen asmatuko, ez? Baina ideia, hasieratik ideia hori da. Garrido, escúchame, no nos hace falta. Garrido, desde allí y espalda, llega allí. Vas a tocar menos, pero más determinante. David Movilla, entzun gai. Bai, ez dio zer esaten dira, Marrazainak meter dentro, David, estás por dentro. ere lekutik aterateago. Mikrofono hartuta beste nahastea falta zaio, oso gertu daukagu, benetan aberasgarria da olakoa entzutea entrenatzaile bat ere. Oso ondo dago. Eta Kuko Ziganda atzealdeko marra hori ondo finkatu nahian, indexente egiten ari direlako, Ailander Jurrebaso, eta baita Ito ere. Aitami, Kanariarra, Ekorekin jokatu du honek, badoa 6 zenbakia, aurre alderuntz, biratu,
Lander Jurrebasok, ez da inorentzat iritsi berriro ere. Jokoz kanpo. Alder Zerrajeria baina jokoz kanpokoa adirazi du Soto Grado epaiak. Hortenetik eskatu dituk, Area barruan sartu denean, hor jokoz kanpoa. Hor narrazen ondo dago, jokoz kanpo zegoen, eskeneko pausotxoan. Eta nik uste atzeleria ez dala atera jokoz kanpo hori sortzea baizik eta iruditzen zaite atera dela, bueno, pausotxoa eta aurrera, egingo de beste aurrera zaitelako, ez? Konfiantza gutxirekin. ¡Caída frontal! Jurre, no hay que esperar, venga. Erraz. Jurrebasok, atezainari lasaiago, atezainak entrenatzaileak esan dit, eta entrenatzaileak Jurreri ez dugu itxaron behar, askarra dira behar dugu. Ya, Jurre! Bilbo Atletikeko 3 jokalarik beroketa lanak egiten jarraitzen dute hegalean, Kuko Ziganda isilik partidua hausnartzen eta ikusten. David Mobila erabat zuzenpideak ematen eta bien bitartean partida hasieran bezalaxe, zoro xamar. Bai, ez da jokaldi argirik, garbirik ateratzen hori izan da, ez? Oin bezala, oin baloi bat atera da, hegalera oso ondo, olako gutxi ikusi ditugu. Beti trabatuta, beti 3-4 kontrol egin behar, presio handia dago baloiaren inguruan, oin ikusten dugu, ez? Baloi ateratzen da, baina benetan zaila da jokaldi ateratzera, moztu egiten dute. Oin Barakaldo grek ateratzerakoan zailtasun gehiago daukate, ez? Eta ez dugu ikusi jokaldi argi bat, ez? 3-4 tokein, hegalera eman, hegaletik atera, hori ez dugu bat ikusi. Villa libre. Zenbakia. Itxe, Oskarrekin roka batean, hola edo ala, torri zaio, eta Arsiri, galdu eta Ekok bideratu du, aurre alderuntz Lander Jurrebaso area barnean da, orain bai errebotea hartuko du, David Martin atzean zuen, baina ondo aldaratu izan dute Lezamakoek, Xabi Etxebarriak hegaletik aterako du, eta honek txustari. Txartela ateratzeko, ez dakit zer. Jokaldia ondo junda, ez dio oztopo hondirik ipini, ez? Itok buruz ikutu berriro ere Dekorentzat baloia. Dekok David Martinekin, galeratu ostean Sillero. Ondo aurke egiten eta jokoz kanpoko adierazi dute. Denbora gutxian bigarren jokoz kanpokoa Barakaldorentzat. Ideia finkatzen eta argitzen ari dira David Mobilarenak. Eta gakoa 11 eta 4 zenbaki hauen artean dago. Horre garbi dagoena da Barakaldo eroso dagoela. Joko ikusgarririk egin gabe, baina zelaian gustorago dago, zelaian hobeto ipinita, eta batez ere iruditzen bere jokoa aurrera ematen ari dela, ez? Bere jokoa ez da Atletik daukan jokoa, ez? Baloia gehiago erabili, atzetik jokatuta albalin badu baloia atera, baloi jabetza luzeago egin, eta horrez do asmatzen, eta horrez palimado asmatzen, arazo handiak. ¡Mira hacia adelante! Jokoz kanpo asko ere bai, normalean partidu batean ez dira jokoz kanpo asko egoten, eta gaur, gaina areatik urruti gainera. Eta honan hemen entzule batek galdera bat bidali digu. Legezabal eta Quintanilla iragan denboraldian Barakaldon ibili ziren atzealde hori babesten, taldeak ez zuen lortu gora igotzea, baina biak, bai, bi hauek bai, bat Almerian eta beste Alcorconen. Bai, azkenean maila bat eman zuten, ez, hori garbi dago, baina beste zehozen bila ere taldeak ez du geldik egon behar, ez. Itami saiatu da beste behin izpire bat aurkitzen, baina ezin, eta ja lehen zatiko azken 5 minutuetara iritsi gara. 40. minutuan David Martin eraginduko da beste eraso bat eraikitzen. ¡Vamos! ¡Fuerte! ¡Vamos, Bilbao! Simon entzuten genuen atezaina, Bilbao Atletikeko atezaina.
hori ikusten da lehen komentatu duguna, kornerretan handia izatea, txikia izatea, zer diferentzi dagoen, horrela ateratze bali madira, handia izan, txikia izan, baloi horiek ez dago harrapatzerik. Eta hor garrantzia dauka zenek ateratzen duen, eta nola ateratzen duen. Hori da, garrantzitsua baita ere ez. Ez nola ateratzen duen. Bai, baloi geldia garrantzia handi bat zaio erremateari edo olakoari. Ikusten dut garrantzitsuena dela baloia nola ateratzen den, nola etortzen den, eta golpe horrek sekulako garrantzia dauka. Hain bizela, herriak eta zoragarri bat aterago, Arnaezek errematetik gabe gelditu dena, baina herriak eta ona. Ipatu, Euskal talde bat une hauetan jokatzen ari dela, lehen mailan Txamartinen, Santiago Bernabeun Osasuna, Real Madrilen aurka, eta oraintxe bertan Unai Gartziak Langara bideratu du, baloia etzen urruti berdinketa, baina bat eta hutsekoarekin jarraitzen dute, momentuz ez da emaitza txarra. Zetaren falta, baloia botata gero egin duen falta, hori pitatze bali badu, zerbait gehiago ere eragutzi beharko lioke, zergatik nahita egindako falta bada, baloirik gabe, txartela ateratzeko moduko bada. Etxeari eginiko falta dirazi da orain, Soto Grado epaileak. Eta bai, izango dute bi entrenatzaileek zer esana, aldageletan agian gehiago zigandak, badago zer findu. Bai, batez ere nola buskatu ez, Barakaldok egiten ari dan lan, defensako lan hori nola buskatu, eta ez da arresa. Garrantzitsua izango litzeke amendikan ikusita, amendik oso ondo ikusten dugu, oain intuen jokaldia ez, oso zabali jokatu, baina askar jokatu behar da, Denbora gutxian baloia honetan. Iturraspek lideratu du baloi hori, area barnera. Nahiko zalantza, Guruzetak, mendik ez da? Bai, baina. Gantzagarria. Bai, gero eskampo da. Argia. Atzelari etorri zen, ganean emate zuen zalantza, baina aurretik ja Oskar. Zen atzelari hori. ¡Garrido, me cago en Dios! ¡Garrido! ¡Hostia! Serre. Hori David Bomila da. Bai, aserre batez ere aldaratzeak, luze botatzen danean baloia, aldaratzeak endun erortzen hor jokalariak egon behar dute. Eta Garrido, igual ohiturarik ez hori egiteko, eta bere atzetik dabil, Berriro ere Galder Zerrajeriak Aitamirekin ikutu, Kanariarra leku txarrean, bai, etxeak ondo egin dio. 44. Aurka eta loia aldeko izango du, eta ematen du jokaldi honekin amaituko dela. Bai, Juan, entrenatzailea. Ohikoa du David Mobila behar baino pixkalen hau zelaia ustea. Ez tabako lehengatik eta izango nahiko tarte badaukatelako zaleen artean, eta Gor Arnaez, area barnera bideratzen David Martin zeukan horre referentzia, baina ase hori ere zerezean geratu da, Oskarrek nola edo ala aldaratu, eta Xabi bukatzen ari dela lehen zatia. Bukatzen ari da, David Mobila imaginatzen dut arbelan fitxatxoak eta olako prestatzeko aginduak emateko, eta Kuko Zigandak ezkati bai, baina azkeneko minututan agindu gehiago ematen ikusten dugu, badirudi taldeari aukerak ikusi dizkiola gauza gehiagorako. 3, 2, 1... Zerrika da. Tera dutena, eta hortxe, amaitu da. Soto Grado epaiak ez du segundu bat bakarrik ere luzatzen. Utzi, ez dio utzi partidari, eta horrelaxe, goli gabe lehen zatia, partida zoroa, gian Barakaldo hobekiago, baina
zer findu badaukate? Bai, asko. Nik uste zer sana badago aldegeletan. Barakaldonanetik igual gutxiago, ez zergatik nik uste dut bere partidua egiten nahi dela, eta gaina ondo lotuta doka partidua. Atletik zerbait gehiago egin beharko du, eta zerbait aldatu behar izango du, ez jokalaria baizik eta jokatzeko era, jokalarien postuako zerbait aldatu behar izango du, uste gaben harrapatzeko Barakaldo, zergatik Atletiken erasoko joko hori ondo lotuta dauka. Hauxe momentuz Basauriko Artunduaga futbol zelai honetan, bigarren B mailako bigarren multzoko laugarren jardunaldi honetako partida eskaintzen ari dena, Bilbao Athletic eta Barakaldo aurrez aurre dira, eta momentuz golik gabe ezkerraldekoak hobetoxoago, baina ez batak eta ez besteak ezin argizperik ikusi. Orain, iragarkiak eta ostean erreportajetxo batekin iritsiko gara, itzuliko gara, hauxe lehen zatian kontatzeke geneukana. Arratsaldeon deizuela berriro ere, Basauriko Artunduaga futbol zelaitik, Bilbao Athletic eta Barakaldoren arteko partida eskaintzen ari gatzaizkizue, momentuz golik ez, partidak ere argitasun gutxi, baina orain atsedeen aldian gaudela probestuaz, Naxari Altuna lankideak astean zehar eginiko erreportaje bat ikusgai izanen duzue. Lehen aldiz ari gara ezkerraldeko taldea urtengo honetan pantailaratzen, Barakaldo berritua da urtengo honetan fitxaketa askorekin, beste idiosinkrasia bat zelaian sartu nahian, helburua garbia da, partidan arestian aipatu moduan, bigarren mailara igotzea, eta hori tarteko joan etorri handi xamarra egonda uda partean, eta noski, Bilbao Athleticen ere aldaketak asko xamarra urtengo denboraldi honetan, batzuek utzita joan behar izan dute, beste batzuek taldea utzi dute eta argi dagoena, berriro ere, hauek ere bigarren mailara joan nahi dutela, hauetxek astean zehar Naxari Altunak, Kuko Ziganda eta David Mobilarekin egon ostean osatutako lana. Barakaldo eta Bilbao Athletic multzoko oilar nagusien artean daude. Taldea zeharo eraberritu dute David Mobila eta Kuko Ziganda entrenatzaileek. Mobilaren bigarren demoraldia da ezkerraldeko taldean, Zigandaren 5. berriz zurigorriekin. Jokalari berriak eta bidea argi. Barakaldo pues intenso, vertical, con un ritmo alto de juego, que sea agresivo, que no especule con el marcador, y esos son valores que van con la idiosincrasia del club y que se tienen que adaptar, ¿no? En la captación analizamos mucho la capacidad que tenga de mantener un ritmo alto de juego el futbolista, pero no siempre se ficha lo que se quiere, sino lo que se puede, ¿no? Sí es cierto que estoy muy contento con la plantilla que hemos conformado, pero también tenemos que saber las limitaciones del club, que este año solo hemos sido capaces de mantener 7 jugadores de la temporada pasada, cuando el objetivo era el doble, ¿no? Tenemos gente, pues lo que es un filial, gente joven. O sea, la idea que tiene el Atleti es que la gente que ha cumplido ya el paso del filial no nos los quedamos para reforzarlo, no nos los quedamos para hacer un filial más fuerte, sino el que ha cumplido en el filial ya tiene que dar otro salto y tiene que pasar pantallas en otros lugares, ¿no? Entonces los que se quedan son los que pensamos que todavía tienen que dar un punto aquí en el Bilbao Athletic, y se quedaron los que no juegan el año pasado y más los que suben del Baskonia, juvenil, de alguno otro fichaje que hayamos podido hacer, ¿no? Bilbao Athleticen ibilbidea bigarren mailan laburra izan zen. Esperientzia aberasgarria eta mingarria aldi berean. Barakaldok berriz, amore eman zuen zilarrezko mailara igotzeko aurreneko kanporaketan. Zailtzeko moduko esperientziak biak ala biak. Creo que la experiencia del playoff fue que esos jugadores más curtidos, esa media edad de 30 años del Lleida, fue determinante en esa eliminatoria, y yo creo que eso nos tiene que hacer crecer, sabiendo que la experiencia fue positiva, pero no nos conformamos con eso, y que bueno, pues que yo creo que al Barakaldo se le exija subir a segunda división es positivo, porque querrá decir que estamos peleando por ello, ¿no? Y yo creo que habla bien de la evolución de este equipo. Y los momentos malos que pasamos también a nivel colectivo, pues eso, de muchos sinsabores, de muchas derrotas, de muchas lesiones, creo que el sobreponernos a esos momentos a nivel anímico y a nivel de grupo, pues creo que también fueron momentos muy importantes para saber sobrellevarlos, para saber aunar el grupo. Aprendimos mucho con tanta derrota,
Nos gustaría haber aprendido con más victorias, pero nos tocó así y siempre mirando en el futuro y mirando en la semana siguiente y satisfechos, entre comillas, en el sentido de que vemos que los jugadores sí dan pasos adelante y mejoran. Nola ikusten dute gaurko aurkaria David Mobilak eta Kuko Zigandak? Es un filial primero muy bien dirigido, Kuko está haciendo una grandísima labor, incluso el año pasado, que muchas veces a los entrenadores solo se les valora por los resultados, el año pasado los resultados no eran buenos, pero el equipo estaba muy bien optimizado. Y hace de un filial un equipo competitivo, ¿no? Hace un equipo que no solo forma futbolistas, sino que compiten y que nos va a poner las cosas muy complicadas, que este año va a estar arriba también, que de las pocas carencias que tenía ese equipo las está solventando muy bien y que la verdad que a mí es un orgullo poder competir contra ellos porque es de esos filiales que compiten y que gustan. Sabemos que viene de un año pasado espectacular, un equipo que bueno, reconoce su ambición y reconoce sus objetivos y está claro que los jugadores que tiene y la plantilla y los técnicos que tienen tienen una aspiración clara de meterse en el playoff, ¿no? Y bueno, pues yo creo que ficha bien, es un equipo que está muy sólido. Un equipo que trabaja muy bien los partidos, además, en el sentido de que bueno, trata de hacer su juego, de imponer su juego, de neutralizar a los contrarios, que eso es fútbol. Y la verdad que tienen mucho mérito lo que hicieron el año pasado y este año está claro que van a ser uno de los, yo sí veo claro que va a ser uno de los favoritos para entrar en playoff dentro de un ramillete de 8 o 9 equipos que aspiran a ello y que las plantillas y los técnicos que tienen y las miras que tienen están pensando sobre el playoff. Helburua emaitza zaratago ikusten dute bi entrenatzaileek. Porque el equipo ahora mismo, más allá de coger conceptos tácticos, lo importante es que coja su identidad, ¿no? Optimizar el rendimiento deportivo buscando una mayor solidez, que la vamos a conseguir, estoy convencido, sin perder esa capacidad ofensiva que está mostrando el equipo, que yo creo está siendo muy alta. Sabemos que de aquí el siguiente paso es el primer equipo, sabemos que de esta categoría también salen jugadores y salen bien preparados y esa es la motivación y reconociendo de que bueno, con tanto derbi, con tantos equipos fuertes como tenemos en el grupo, pues no, evidentemente no es fácil, pero yo creo que eso es bueno también para nosotros. Hauetxek David Mobilak eta Kuko Zigandak asteon Naxari Altuna lankideari zuzendutako iritzi hausnarketa eta bestelakoak respeto handia, Juanan, bi entrenatzaileek elkarri miresmena ere bai eta biek ematen du helburu berarentzat egingo dutela lan. Bai, hori ematen du, ez. Ondo zauntzen diran, ez entrenatzailea bakarrik taldea dira, garbi dagoena, ez. Ikusten da gaur zelaian, ez, hori argi eta garbi ikusten da Barakaldo oso ondo egiten ari da lan defensiboa, ez, esango genuke, hemen izan da aukerarik onena, erremate horretan. Hori da. Zerrajeriak falta eskatzen zuen, hor lurrean geldituta botarik gabe gelditu delako, eta horre geldiketa handi bat egin du txustak, ez. Eta hortikan aurrea, Barakaldo izan da nagusi. Nagusi, igual jokoan da hori, gauza handiri sortu gabe, baina erosoago, bere joko horretan, joko luzeagoa, joko zuzenago horretan, erosoago egonda eta aukerarik garbiena horre ikusi dugun moduan Bilbao Athleticek eduki du, hasieran kornerretik etorritako jokaldi horretan, Aloiaren jabetza aldetik 49 eta 51 oso parean, baina sensazioa ikusten ez den horretan, Barakaldo gehiago izan da lehen zatia. Hor zalantzarik ez dago, ez gehiago izan den horretan. Baina gehiago izan da, askotan pentsatzen da gehiago izate horrek, sekulako jokoa egin duta ez olakorik, ez. Gehiago izan da, berak proposatzen duen futbol hori aurrerago eman duelako, ez. Atletikek ezin izan duelako berak nahi duen joko hori egin, hor lotuta daukalako, deseros oso sentitu lehenengo zati osoan Atletik jokoan, eta Barakaldo hobeto dago, baina horrek ez du nahi izan partida bere alde etorriko denik eta zergatik aukerarik horren azkenean Atletik eduki du. Halaxe da, Xabi Ormazabal, Arratsaldeon berriro ere, ja
22 jokalariak zelaian dira, Oskar Perez ez baina Sotogrado epaia ere bertan da, ordulariari eta txistuari begira, Kuko Ziganda urbotia eskuan duela aulkingurura, balda nobedaderik. Ez da aldaketarik, ez dugu jokalarik ikusi atxeen aldian beroketa ariketarik egiten, beraz, zuk esan duzu hasieran, barkatu lehenengo zatian, Kuko Zigandak 3 jokalari jarri dituela bai lehenengo zatian beroketarik eta egiten, baina normalean bero egoteko, preste egoteko besterik da, ez da jokalariak aldatu egin ditu, lehenengo 3 atera ditu, gero beste 3, orain beste 3 dijoaz, jokalariak prest eta astera dijoa. Astera dijoa, ziurrenik Santiago Bernabeun ere bigarren zatia, bat eta hutsekoan zijoala esan dugu, baina atxeden aldira joan aurretik, merengeek beste 2 gol egin dituzte, Osasuna 3 eta huts galtzen ari da, eta hemen zelaia Idor Samar, Seko Samar zegoen eta hori bustitzea arduratu dira. Konan. Bai, hori logikoa da, ez, guraldi honekin da. Ura botatzea normala da, zergatik bisitasun pixka bate behar du zelaiak, ez dela oso makala gelditzen da, eta hala jokoa ere biziago izango da, ez nik uste hori logikoa da. Bilbao Atletikek aterako du, zelai erditik baloi hori, guztiak epaiak txistua noiz joko zain. Hortxe ba, zida, zaio, bigarren zatia, Jalibrek zelai erditik aterata, eta Bilbao, zetik zuzenean, etxeari bideratu nahi izan dio, baina nengo lepotik burua. Segundu eta sekulako bronka, hito jaso duena, ze bronka jaso duen. Lehengo kino egin dio, hori Bilbaok baloia jotzeko orduan kino egin dio, eta besteak salto eta aldegin, da, asarre. Pausatu ikusi dugu, Naxariren erreportaje horretan David Mobila, baina partiduak estera batera bizitzen ditu. Jokoz kanpo, hori da, jokoz kanpo asko, lehenko minuturako ja jokoz kanpo bat. Hori futbolean gertatzen da, eta badaude, holakoak gertatzen, baina oso gutxitan, oso futbol jokoz kanpo gutxi egoten dira. Lehen gehiago egoten ziren, gero baziran talde batzuek beti lerroa aurreratzen zutenak eta bar, oin hori gutxiago ikusten da. Hori eskotan taldea txikiagoa zenen edo ezinen ibiltzen zenean, ez, aurkariari zaintzeko. Azkenean bakoitzak bere egiten zuen, ez, hori garai batean Sakik Milanen egiten zuen jokoa, sokolako izan zen, lerroa botatzen zuen aurrera, eta etzekiten beste taldean nola buskatu lerro hori. Eta oso desoroso suertatzen zen ikusleentzat. Bai, baina nola egiten zen eta lerro hori hain ondo landuta ukitzean jefea zaukaten barezi atzean eta areke igual jokalari sekulako atzen izango, baina nola mugitzen zuen taldea sekulako zen. Lau eta bi, 6 jokoz kanpoko ikusi ditugu momentuz. Guruzeta, 11 zenbakiarekin, baloiarekin, David Martin beste 11 kendu dio, eta Sotogradok Bilbao Atletiken falta adierazi du. Hortxe duzu errepikapena. Guruzeta Donostiarrak ez baina Olatxeak eginiko falta adierazi du epaileak. Txustak aterako du, atze aldetik. Horra referentzia garbiak dauzka, Ander Jurrebaso eta Ito, eta behintzat pausotxo bat aurrera eman dute, areatik gertuago daude ezkerraldekoak. Dena beharreko izango dute, 3 puntu horiek lortzeko bai batzuek eta bai besteek ere. Igor Arnaez. Egalean. Geratzeko prest, Ekok. Gandio zartak hori, zalderuntz. Berzerrajeria ez da behar bezala iritsi. Bilbao Atletikek aterako du. Ez da asko aldatu jokoa, Ez, lehengo lepotik burua partidak. Bai, ez da asko aldatu. Atletik egiten duena da, hor baloi atzelarekin jokatzen duenean, barrua ez bilatu, baizik eta oinea luze ipini. Ez lehengo baloi izan duena, luze ipini du. Eta hor ematen du igual
aldatu ingo dela jokoa, igual jokatu beharrean, atzetik jokatu atzera eta baloia gehiago ikutzen, zuzenago jokatu, libre pixka bat berra aurkitzen du, gainera konputz horrekin eta gainera indartua da, eta ematen dien aukera taldeari hortik ateratzeko. Modu batek funtzionatu ez duela kontuan hartuta, beste bat aplikatu behar. Bai, hori beti pasatzen da ez. Plan B. Bai. Bestela, garbi dago. Bilbao Athletic orain. Iturrasperekin ikutu du. Kaldi horretan Villalibrerentzat zioa, baina berriro ere arriskurik gabe. Garrido 8 zenbakiarekin. Alder Zerrajerekin ikutu honek. Itorentzat. Hortxe arean sartu nahian. Ito Gaitamiri. Gaitamik. Ekorekin ikutu. Tasunik gabe. Area barnera. Eta ezin, Guruzeta orain, baloiaren jabe. Horretik atzera etorrita Donostiarra. Bilbao kapitainak, eta bai, beste itxura bat orain Bilbao Athletic. Bai, askarrago eta luzeago jokatzen ari da, eta horrek zer pentsara emango dio mobilari, Zer aldatu beharko du, batek fitxa aldatuta, nahi jokoaren egoera urt bat aldatu egiten delako. Olaetxeak ondo ikutu du. Garsi zen, Olaetxearekin hor. Abilena, Abella ere ondoan zain dauka, aurre alderuntz joan nahi izan du, baina Barakaldokoek ondo atera dute, Lander, Jurrebaso, berriro ere bizkarreko mugimendu hori egin nahian, eta orain bai, orain beste aurkitu nahian Zebilen txartel hori lortu du, Nuñezek, Ander Jurrebasori eginiko falta horren ostean, Atletikeko zentralarentzat txartela. Horre errezegi indio, izkine Jurrebaso. Kontrola egin du, kontrola pixka bat, baloi irtera horretan bidean ipini du eta Nuñez itxu falta egin behar izan dio. Derri horrezko zen, ez dela ies egingo zion, txartela ondo aterata dago. Baina errezegi. Gorra Arnaez, egal horretan. Egin iskin. Nera sartu nahi izan du eta nahasmen horrek aurrera jarraitzen du. Nahastuta, Atletik gaina baino urruntzerak orduan ere. Olaetxe ikusten dugu orain 8 zenbaki hori Bilbao Athleticeko jokalari hori aurrean eta atzean parte hartze dezentekoarekin. Defentsa lan horretan ere. Eta beste korner bat David Martinak aterako du. Simon Atezaina ondo kokatzen, Barakaldo aditua da. Jokaldi honak doitzen geldikako baloietan, Oskarrentzat zioan hori bideratuta 3 zenbakiarentzat, baina ondo aldaratu dute Bilbao Athleticeko jokalariek. Eko, aurtengo udapartean torritako jokalaria, Malagakoa duzu hor irudietan, eta aipagarria, horre etxeen aldiko erreportaian ikusi duguna, 7 jokalarik bakarra jarraitzen dute iragan denboralditik, David Mobilaren asmoa 14 edukitzea zean alegia bikoitza, baina azkenean 7 bakarrik eutsi izan diote. Bueno, hori zer esan nahi bada, ez? Eusteko intentzio horrekin klubak movimentuak egingo zituen, jokalariak izango ziren ez dutenak jarraitza, ez? Beste leku batzu bilatu dituztelako, egia da, batzu jondirala beste leku batzuetara, Algizabalek Eibarrekin fitxatu zuen, gero utzita dago, Quintanilla ere Almeria junta, nik uste talde jokalari batzu badirala, talde maila bat igo dutela, ez? Eta beste batzuek, igual maila berdinan jokatzeko beste talde batzuk aukeratu bali maituzte, bueno. Mano Lagiar da, kasu argia, bera Barakaldokoa, oso konprometitua taldearekin, kapitaina ere bai, denboraldi batzuetan izanikoa, eta Arenasek
Arenasek fitxatu du, eta noski hor merkatuaren legere sartzen da, eta... Bai, hori libre da, bakoitza ikusi behar du, ez? Zuk azkenean, zuk nahi dituzu jokalari batzuk jarraitzea, baina jokalari tartean egongo dira batzuk ez duten nahi jarraitzerik, edozer gauzagatik. Eta gainera playoffa jokatu den talde baten egotea baita ere garrantzitsua da. Baina, beste gauza batzu emango zion garrantzia, eta... Azkenean playoffetan egotea erakusleio da, inolako zalantzari gabe jokalarientzat, eta Igor Arnaez, berriro ere galetik, abeia atzean utzi nahian, aurre alderaino iristen da, baina gero... Falta ate aurrekoa, o baloion bat ipintzea, o baloion ipintzen dane arrematea falta, edo zerbait falta. Este korner bat, Barakaldorentzat, 6. izango da honako hau, Xabi Etxebarria, atzetik aurrera joana da, berriro ere ondo kokatuta, horritu ez da iritsi, Garridoren zartakoa, Hitorengan ikutu, Dekok, erdiratu eta este korner bat ezkerraldekoen alde. Hortxe daukate ez aukera asko sortzen dutelako, baina bai baloia Atletiken are inguru horretan dagoelako, ematen du gola gertu egon litekela, ez, baina argitasun gutxi ikusten da. Eta lehenengo aldaketa gauzatuko du Barakaldo. Alberto Oka erdilaria zelairetuko da, eta zelaia utziko duen jokalaria David Martin izango da. Eta hori, Jonan, ikusten ari ginaren ondorio, alegia joko moldea aldatu dela, Kukok eta zelaia erdia sendotzeko izango da. Bai, zerrajeria aldatzen du, txokatzen zait. Ikusten dut... Xabi Galder zerrajeria izango da. Bai, David Martin deitu hasi da batean. Ez, baina ez da zerrajeria nahastu egin dira. Markagailua. Bateko diguzue. David Martin, 11 zenbakiarekin Xabi, eta bere ordez. Alberto Oka, Larrodati datorren jokalaria, 25 urteko Albazeteko erdilaria. Ez dakiz ere bila. Azkenean Garrido da, ateratzen dena. Horten artean, nik David Martin deitzen ikusi dut. Bera ere joan da, aurki aldera, baina azkenean 8 zenbakiak utzi du, zelaia eta bere ordez. Alberto Oka 15 zenbakiarekin zelairatu dena. Kornerra derako, bueno. Horixe. Alberto Oka bera, baloiarekin, area barnera bideratu, eta Xabi Etxebarriak ahoko zuloan, kanpora. Otzen urruti, eta partidako abagunerik, argien ezpada argienetakoa, hortxe izan da. Bai. Barakaldoren bai, erdirak eta bigarrengo zutoina, dana pasatuta daude, ez du ondo jotzen baloia, botearekin ipintzen du, eta azkenean doi kanpora. Bai, botea egiten duen momentuan, kanpora ateratzen zaio. Eta bisitasun eman dio, jokaldi honek, Txeito area barnera bideratzen, Tarsi ere txisparekin ikusi dugu, eta azkar heldu da, Kuko Zigandaren erantzuna Xabi, perrezpa gaude, Inigo Vicente izango da zelairatuko dena. Inigo Vicente bai, batzuek zelai erdia indartzen badute, Kuko Zigandak erasora jo nahi du, eta Terioko gaztea izango da hurrengo aldaketa. Aitami. Honek luze atera hoi du. Itok ikutu. Ander Jurrebaso ondo aurrean egin beharrekoa, baina azkenean nola edo ala. Hornerra izango da, Barakaldoren alde. Arratxonetako 8. Jurrebasok hori ondo egiten du, ez? Baloia babestu eta pixka bat itxaron. Hor arazoa izan da, aurrean aurpegiz ez daukala inor ikusteko, berak ikusten duena ez du inork ikusten, iskin egiten du eta ondo egiten du, jokalari asko zeuden. Netzeukan inor ondo rematere egiteko berak ez. Luz erdiratu oraingo honetan, eta arazorik gabe Simon Atezainarentzat, ez du zalantzik egin azkar batean, Abeiarentzat bideratu du baloia, 7 zenbakia hor. Igor Arnez atzean utzi nahian. Zenbat arazo sortu duen. Abeiak ezin baloia urrundu da, baloia kontrolatu gabe, zenbat arazo sortu duen. Bi atzelaren aurrean. Deko.
Laierdiari hortasun eman nahian Xabi Etxebarriarekin ikutu. Berriro ere Bilbao Atletikentzat baloia. Arsik Guruzetarekin jokatu nahi izan du. Azkenean Lopezek iritsi behar izan du atzealdetik eta eintzat erasorako eta Xabi hortxe Bilbao Atletiken arratseko lehen aldaketa. Hortxe da Kuko Zigandak gauzatuko duen lehen aldaketa, lehen esan dugun bezala Iñigo Vicente izango da zelairatuko dena eta Abeia horrelaria zelaia utziko duena, berdegunea utziko duena. Momentuz kromo aldaketak, estrategiek berdin jarraitzen dute. Atletik klubak bere lehenengo aldaketa egin du. 18 Iñigo Vicente, 7 Abeiaren ordez. El Athletic Club ha realizado su primera sustitución. Dezagun, ematen dion Iñigo Vicentek. Ha sustituido al número 7 Abella. Kozigandaren taldeari. Oka, cierra 18, balón allí. A 18, ¡ay! Sillero izan da horrakorretan Olaetxearekin jokatu nahi izan duena. Iñigo Vicente horre herrien ikusten dugu eta Olaetxea badirudi galeratu dela. Berak hartuko du agian Abellaren postu hori. Ikusi behar da, askotan postuak eta ikusi behar dira bizkat finkatzen denean, da baloia inguru hortatik urruti dagoenean, ez? Oin ikusiko dugu kanporatzen aldatzen dena ez dira aldatzen, hori Iñigo Vicente barru hartuko du, Olaetxeak eskudi gala hartuko du. Asko gelditu zaigo partidua, Asko egon da hor momentua Barakaldok asko bultzatu duena, Atletiken ari inguru horretan baloi asko jokatu dituena, baina asko gelditu da. Toka egin du da. Area barnera sartzen, baina berriro ere funtsik gabe. Oskar zentrala orain. Ia librea zean uzten saiatu dena. Kaldo baloiarekin jarraitzen du Ander Jurrebaso. Baloi asko berreskuratzen du, baina baloi asko galdu ere bai, eta nik usten dut lehenengo ikutzen jokatzeari oso garrantzitsua. Baina ikusi du hor Martin nola juntzaion baloi horren bila oeske eta paserik gabe gelditu da. Luzetaren zatoa ba, baloi hori baite ikutu ere. Zelairatu berria den Iñigo Vicenterekin jokatu du Guruzetak. Tarsirentzat, Tarsik Iñigo Vicenterekin ikutu. Amusamar baloi hori. Zaio ondo joan Guruzetari. Berriro ere. Baloi hori galdua atzetik ekin behar Simon Atezaina. Ikutu. Urraspe, amar zenbakia. Ondo oraingo honetan. Arnasbide aurkitu nahian, intentzio ona zen, paseare ona. Uste partiduan ikusten jokaldirik honena izan dela, gertatzen da bere lagunak ez diotu ulertu. Askotan zuk jokaldia buruan daukazu, unea akarriko ditu, nire ingurua akarriko ditu, eta pasa ikusten dut, ez? Egiten duzu, eta oso konfiantza gutxi jokan bere inguruan zegoenak, ez? Hor bila librezan baloi horren sai zegoena, jokaldia ikusten ari zen, da gaina nik uste berare harrituta gelditu dela ze jokaldi egin duen, da gero, hondik eta harrituago gelditu da, pasearekin. Martinenko ere ditu du. Eta Xabi, bigarren aldaketa ere prest Bilbao Atletiken. Hortxe da Kuko Ziganda azken aginduak ematen, Martin Bengoari, ondo esan duzu jonan. Txibatu daukagu, Horteko mekiroa. Uxua da horrela entzun alizatea, partida batean. Bai. Etxebarria, Igor Arnaezekin ikutu, Horteko lurrean da. Kolpe latza jaso da aurpegian. Kolpea gehiago da, nik usten dut nola erori dan. Bai, erorikoa.
kolpea bera baino. Bai. Tiene que salir tú detrás de Yurre. Osoan isatzen da. Hortxe ikusten dugu, bien bitartean, Kuko Ziganda Martin Bengoarekin hizketan. Cambio la siguiente, Cambio. Gauza raro egiten dituzte. Baloia jokoan ipini behartzen, arbituak gelditu induelako. Ipini du jokoan, Barakalduk esan jo, Zerrajeriak atzera botako, atzera bota, lagunari bota dio, eta gero ez dakiz zer egin dugu lagunak ere. Eskotan, jarraitu beharren jokoarekin bestaldera garri beharrean, Etxe Xabi, Bilbo Atletiken bigarren aldaketa. Gorka Iturraspe ikutziko du zelaia, txartel horia ikusi du lehen zatia hasita berehala, eta badazpa ere Kuko Ziganda kendu egin du. Bere partez lehen esan dugun bezala, Martin Bengoa. Atletikak bere bigarren aldaketa egin du. 16 Bengoa, 10 Iturrasperen ordez. Zalantzi bazuen, mikrofonetik ere entzun dugu. El número 16 aldaketa hori ha sustituido al número 10 Iturraspe. Eta dena beharreko izango dute bi taldeek ere, gaurko honetan 3 puntuak poltsikoratu nahi bat dituzte. Gola iten duenak. Atea itxita itxera. Niko itxia daude atea, bai. Bai. Eta mobilak ere erasora joko du, urrengo aldaketa Ander Vitoria izango da. Vitoria, tengo fitxaketa nagusienetako bat, Burgostik. Joan da Barakaldora, David Mobilak ondo ezagutzen duen jokalaria, Leioan berarekin egontzelako, asko eman zion gainera, bai Leioan, igoera fasean eta baita bigarren, B-mailako bigarren multzoan ere, eta benetan ekarpen garrantzitsua eta pozik hartu duena David Mobilak. Ipatu postu horretan, iragan demoraldian, Iker Hernandez zegoela, orain Bilbao Atletiken, Inaurnietarra, sorbaldatik lesionatua da. Hernandezek, Ikerrek apustu bat egiten du zer hemen multzo honetan jokatzea, Barakaldon jokatu zuen, eta oin aurrera, bere ustetan aurrera poso bat ematea, Baina, mina hartuta dago. Aukerarik ez jokatzeko. Altura de Deco, ahí, desde ahí. Bien, desde ahí Óscar de espera. Izatek ikutu. Ona, Villa Libreren buruka da, baina ona jokaldi izan da, amaiera ez nahi bezalakoa Bilbao Atletikentzat. Hortxe, bigarren zati guztian elementu sorturiko abagunerik argiena. Oraingoan ondo findu dituzte jokaldiak. Eta orain bai Joseba, orain bai, aldatzen ez baitugu dute bentza, David Martinek utziko zelaia, eta lehen esan dugu bezala. Ander Vitoria, sarta ez zaiatuko da. Hau ere Bilbao Atletiken aritua. Segunda sustitución. El número 14, Vitoria, ha sustituido al número 11, David. Orain, ematen du, Niko aurrea eraikiko dela, aurrean bi egongo direla, batetik Jurre Basota bestetik Ander Vitoria, Leioan ere askotan ala jokatzen zuten. Ematen du, Albertuak eskerrera pasatu, barruti jokatu beharrean eskerrera pasatu, eta a ber, baina abiso gota dio Atletikek, Hemen partidua zu daukazu kontrolatuta, zu daukazu teorian dominatuta, zergatik zelai erdi horretan gehiago jokatzen ari dialako, baina nik zirrikitu bilatze bali madet, mini izan du. Ikusten dut errematea oso saia zela, Urzuetak ipini duen baloi horretan gero erremate hon bat egitea zaila zen, zergatik zetorren abiaduran ikusi nola atera den baloia. Villa Libre, Oskarrekin. Egeri kanpora joan da. Atletikentzat izango da. Erasoa sortzeko aukera. Sillero, bi zenbakiak. Hauetan baloia eskuetan.
Atletik ateratzeko prest, ia libre Inigo Vicente guztiak aurrean behar bezala kokatu nahian. Timengoak atze alderuntz, Bilbaok Nuñezekin ikutu. Hori David Mobila zen. Karsik ikutu. Baloia kontrolatzeko gehiago zaukan. Timengoak ondo utzi hiru zenbakiari baloia doi, baina kosta zaio narren atera da baloi hori ere. Pivota Bengoa. Saltar, no es paso atrás, Baraca. Paso adelante, Chava, paso adelante. Ando, a ver aquí, ando. Horre entzuten duguna da bai, aurrera pausotxo bat egitea eta hobeto jokatzen hastea eta gauzak gehiago sortzea batez ere, azkeneko metrotan, baina zinean. Ez behintzat nahiko luketen hori. Bai. Atletiken ikusten dut Barakaldoren jokoan sartuta dagoela. Ikusten du Barakaldok ez diola zertxore sortzen baita ere, eta alde horretatik arazo gutxi dauka area inguru horretan, eta nahiago du joko horretan sartzea baita ere, ez? Baloi luzeak ipini, utzi bila libreri berak nahi duen bezala jokatzen, ikusten ondo moldatzen dela gainera bera bakarrik hor bizentralen inguruan, eta berre Barakaldo gutzen bat egiten duen horratzean aprobetxatzeko, ez? Eta bueno, baina hemen korner bat daukate, eta hortik miniteko aukera daukate, ez? Barakaldoren jokoan sartu, Laugarren kornerra izango da Ratseko laugarrena Atletikentzat. Barakaldok ja 8 erdiratu ditu. Abierta, Vito, un poco más atrás. ¡Vamos, marcas! Bitako baloiak aprobetxatu nahi dituzte. Ustak ez du behar bezala eskuetan hartu. Alde egin dio baina nahikoa. Arriskoa atzean da, hori da nahikoa arrisko hori aldaratzeko. Eta orain, lokoz kanpokoa, zalantzagarria, jendea sarre. Ez dakit, Barakaldoko batek besoa jaso du bai, baina ez dakit. Gagonan ezinen da biena, Osasuna, nahuetan, 5-1 galtzen ari da, Uriol Rierak sartu du, Nafarren gola. Bai, nazion, arrazia zokan. Zira bideia gozoak izaten horiek. Baina pasaberrekoak izaten dira. Nintana pasatu beharko dute eta askotan lehen bailen pasatu, Hobe, ireian pasatzea, apirila baina. Bai. Barakaldo! Ander Vitoriaren zioan, hori baina. Berriro ere. Tempo motelarekin ezarri da partida. Eta Xabi, bi entrenatzaileak zutik, David Mobilak, bigarren zatien ez du ikutu ere egin esarlekua. Ikutu ere ez, eta entzun zuek hasi ongi entzuten duzue. Aginduak emanez denbora guztian, eta bestaldean bakuko ziganda lehen gozatian bezala. Kezkati agindu gutxi batzuk emanez, eta aldaketak hori bai, oraindikan Atletikek 3 jokalari dauzka beroketariketak egiten, eta Barakaldok 2. Baina talde bakoitzari bakarrak geratzen zaio egiteko. Motel samarra edo itzalita somatzen ditugunak, Barakaldoko zaleak normalean zalaparta handiago egin zale dira, baina gaurkoan lasai daude. Ibi izan dira kantuka, baina azken minututan taldea sufritzen ikusten dute eta horlakoetan beti kantatzea kostatu egiten da gehiago. Gainera bada partida hau, Barakaldorentzat Bilbao Atletiken aurka jokatzea eta beti ez, beti da... Baina azkenean partida ikusten ari ziren bezala, ikusten duzu taldea, zure taldea, kasu honetan Barakaldo, sendo dagoela, ondo dagoela, baina argitasun gutxi daukala, ez? Eta gero taldeare ezagutzen duzu, eta nik uste taldea horrela izango dela urte osoan, batez ere etxetik kanpo jokatzen duenean, eta bar, horrela izango dela, irutzi zaitez. Etxean igual zerbait gehiago arriskatu diteke, baina zetik kanpo gaina jakin da Atletiki pixka bat barruko lerro horiek eta barruko pasillo horiek irikitzen diranean min egiteko aukera dutela, nahiago dute horratzen sendo egon, hemen partidua ez galdu, puntu bat lortu, jakinda, Atletiken aurka hemen oso gutxik puntu bat atarako dutela, teorian. Inigo Vicentek Martin Bengoarekin ikutu honek Tarsiri, Siller orain Bizenbakiarekin, baloi hori area barnera bideratzen Villaliberrek, jauzi ondiekin, Oskarrek ondo egin dio traba, eta hori Justarentzat, jagan denboraldian Real Unionen aritutako atezainarentzat.
berak aterako du. Ez da erresa, ez da erresa. Oantxe jo, oantxe ez, oantxe bai, oantxe ez. Eta Erne Lander Jurrebasok Itori utzi diolako. Eta Itok 10 zenbakiak ez du utzik egin, bigarren abagune argian, Barakaldok utxeta batekoa ezarri du markagailuan. Eraginkor, Barakaldo, bitik bat sartuta, ondo dago eta. Bai, horre utzi egin dute Atletikeko atzeko lerroan dauden jokalari batzuek, nik ustean dute pase erreseia izan dela eta movimentua ere bai, lekuz kanpo harrepatu ditu eta horre oso ondo bukatu. Askotan joko hondirik ez da egin behar, da behiru, atesaina zaken baloi batetikan, ze etorri dan. Hor ikusten da ez, baloia jokatzeko orduan Martin Bengoa jokatzen du, hor baloia galtzen da, pase bat, Ondo Lander Jurrebasok. Lekuz kanpo harrapatzen ditu zentralak oso itxita zaudelako eta Aitok oso ondo sartzen du. Simonek ezin ezertxore egin, eta orain lanak Bilbao Atletikentzat, lehen arnasbide eta argibideak aurkitzea kostaba zaio orain atzea sartuko dialako aurkariak. Atzean sartu nik uste jarraituko dutela partidu berdina egiten, ez? Orain artere ez zeuden oso horrean jokatzen, beti baloia ez dagoenean atzean sartzen dira, gertatzen dena hemen gertatu beharko duena Atletik ezerren aurrera pauso bat eman beharko duena Atletik bera izango behar du, ez? Ezin duena izan da jarraitu horrela jokatzen. Horrela jokatzen jarraitzeak emango du galtzera, zergatik oso aukera gutxi sortzen ari delako, eta batez ere, oso baloi jabetza gutxi izaten ari delako. Gutxi izan nahi dut, ez dagolako jokaldi bat, ez dakit 10 pase egin dituen jokaldi bat. Ez dago, eta horrek ez du, horre erakusten dizu kontrolpean ez dagoela, hor ikusten du baloia jabetza. Ez da hundia, baten da beste diferentzia. Diferentzia nun dago, Atletikek baloia dauganean oso gutxi jokatzen duela, ez? Hiru lau pase egiten duela bakarrik. Jabetza baino gehiago mantentzea agian, ez? Mantentze horretan, ez? Baloi jabetza behar duzu, baloia mobitu pixka bat, beste taldea batetik bestera mobitu, ez dakit 10-15 pase eman, pixka bat sentitu berriro futbolean ari zera, oin egiten nahi diana, pixka bat batetik bestera karri, berriro buelta eman, berriro buelta eman, pixka bat beste taldea mobitu bere lekutik, oin bezala, eskerretik hasi dira, eskubira jundira, eskerrera karri dute, pixka hori falta zaio, eta oin hasi dira. Lehenengo jokaldia da, 2 buelta egin dituztena partiduan zehar. Eta hori da Atletiken jokoa. Eta hori espalin modu lortzen, horrek esan nahi du, bestearen menpe zaudela. Bestearen jokoan sartuta zaudela. ¡Oka, rechatea! ¡Arriba! ¡Bien, chaval! ¡Fuera! Tim Bengoa, Sillerorekin ikutuaz. Olaitxea. ¡Fuera! Olaitxearen biraketa. Ez da baloi erresa, atezaina nintzako. Zoinduazikoan hori. Guztia kontra gainera. Baina horre... Ondo ikusi dugu hor, txusta. ¡Fuera! Lópezek Inigo Bizenterekin ikutu. Nektar Siri, txantekoak barnera bideratu nahi izan du. Eta horri Igor Arnaez, min hartuta lurrean. Hugo Zigandak bere mutilei aurrera jarraitzeko eskatzen die epaiak ez duelako ezertxore adierazi. Oskar zen, markatu, lorita geratu dena. Eta hor Guruzeta. Eta Deko, iak, talka txikian. Epaia lasaitasun eske. Atletikek, kendu. Este abagune bat edukiko duela, etxe joanan errepikapen hori. Oso goitik eta zuzen, goitik bera datosten baloi ez dira, arrazia izaten atesan nintzako. Eta gero hor jokaldi batean da Oskar lurrean gelditu dena urruntzerakoan baloian, baina jaiki da, askotan jarraipen bat ematen zionean jokoari ez, askar jaikitzen dira. Batez ere horratzen jokatzen duten jokalari horiek, ez? Martin Bengoa izango da, falta aterako duena. Atletikek berdiketa nahi du. Puntuarekin behintzat amaitu nahi dute gaurko partida. Eta bigarren zatian atera berri den Martin Bengoak. Aterako du denak ondo kokatuta. Bakaldokoek ez diote utzi nahi. Eta ozta joan da Villalibreren jaurtiketa hori. Golarekin iratzarri egin dira. Baloi ona, Zigandarenak, baloi oso ona. Erdirak eta ona. Atzelarientzako oso saila, zergatik atera begira daude, hori urruntza benetan saila gelditzen delako. Atezainentzako ere zimaten zure gana datorrela eta ies egiten du baloiak. Beste erdiraketa bat, Ekok ez du asmatu aldaratzen.
Inigo Vicentek Guruzetarekin, Etxe Guruzeta. Ondoan dauka López, baina azkenean Loia Barakaldorentzat. En su juego, no os metáis bajos, apretar. Suspertu dira, Barakaldokoak eskinean. Xabi, hor eskinean suspertu dira Barakaldoko taletu horiek. Golak animatu ditu. Gogoki espautu dute gola, baina orain ikusi dute. Bilbao Athletic gora etorri dela eta olakoetan taldeak animoak behar ditu. Eta Bilbao Athleticek berean jarraitzen du Núñezek Bilbaorekin ikutu. Bitainak berriro ere Núñezi. Oraintxari dira partidako zertzelararik onenak eskaintzen Kupko zigandaren mutilak erosoago ikusten ditugu, baloiarekin dakiten hori erakutsi nahian, eta epaiak Olaetxeari txartel horia. Oin hobeto jokatzen ari da. Athletic, ematen du galtzen ipini behar izan duela, baloi hobeto jokatzeko, askarrago jokatzeko, barrutik hobeto jokatzeko. Da, askotan, olako osak berandu etortzen dira. Askotan trena, aldein ondoren, uten gabila. Simonek zuzenean, este puntara bideratu. Eta este falta bat, orain Atletiken alde. Olaetxea, izan da orain gonetan, falta sortu dena. Horra sarre faltakin baino gehiago zegoen aurreko baloiarekin, ez? Baloia atzelaria ikutu duenean, buruakin jo duenean, beraiek hiru atzelari bakarri zauden. Ez hitz egitea, oso garrantzitsua hitz egitea. Gurean handik eta gehiago, atzekoak aurreko egin derrigor hitz egin behar du, eta esate bakarri dagoela usteko pasatzen, atezen izango dela baloia. Indengoak, bera, razori gabe txustarentzat. Eta Jurgi Oteo zelairatzeko prest. Noixe izango da 17 zenbakia. Guko zigandaren arratseko azken apostua. Bitartean hor Ito Galder Zerrajeriakin jokatzen alegindu da. Ja, baloi hori Bilbao Atletikentzat, Tarsik atera atzetik. Tinbengoak, Villalibreri. Goa Villalibre. Iak elkarrekin une hauetan, baina nahiko erraz galdu dute zelai erdian. Dekok, Okarekin, ikutu, Ender Vitoria. Vitoria bera, Ernetik jaioa data, arriskua sortzen. Eta baloi hori ere galdu dute ba. Azken aldaketa, Xabi Bilbao Athleticek egingo duena. Hortxe da Kuko zigandaren hirugarren aldaketa, lehen esan dugun bezala Jurgi Oteo zeleratuko da, eta bere alde Olaetxea utziko du berregune. Guztiak eginda ba, Bilbao Athletic, 10 minutu geratzen zaizkio lehiari amaitzeko, aldangora daukate zurigorriek, Barakaldok baina finkatu gabe dauka garaipena eta ezin lorik hartu, azken unetan ikusi dugu moduan, gutxien espero dutenean, abaguneak izan dituzte eta Lezamako ordezkariek. Guruzeta, ikazenbaki horrekin, regalak astoratu nahian, Inigo Vicente ondoan dauka zai, eta berriro ere Guruzetarekin ikutu, honek area barnera, Zutoina ikutu. Athletic erasoan Sillerok Villalibreri, eta justuatik jonan baloia kanpora. Bai, hor ikusi da, ez? Azkenean, maila teknikoa badagoela, Guruzetako hor buelta erdia eman, da jortik eta hon bat egiten du. Atzelari ikutzen dula iruditzen baloia jotzen duenean, eta gero Zutoinera dijoa, ez? Eta bueltan erremate hon bat, kanpora ateratzen dena hor ikusten da. Eta ondo juten da, ez? Baloia ondo dijoa, gero hemen bueltan erdiraketa bat egiten da, eta Villalibre uste dela erremate egiten dura kanpora. Baina, berandu, Berandu.
Iruditzi zait, ondikan minutua falta dira, eta ondikan denbora badago, iruditzi Barakaldo ere pixka jetxi dela, fisikoki jetxi dela baita ere, eta mendik aurrera sufrimento bat izingo dela, eta baina iruditzi zait denbora asko pasatu dela horre Barakaldoko joko horretan sartuta, ez zare horretan sartuta, Atletikek. Eta orain, Galetik zelai erdira joan da, badago, aldaketa bat, bi aurrelari dekin bezala ari dela, ezta? Inigo Bizente egaleratuta, orain erdian da bera, Arsirentzat baloiari murtxantekoak, Sillerori. Sillerok, Durgi Oteorekin ikutu, ez du baina behar bezala ase hori bideratzen asmatu. Azkenean, astuna egiten ari zaio Barakaldori baloia ateratze hori, irabazten nahi dira eta atzera oso bat eman daude, jakinda Atletiken normalean hori komentatu dugu, ez, fisikoki hobeto gongo dela eta bukaerara hobeto iritsiko zela. Eta baina Atletiken esku dago, baina bai arazo handiak Barakaldo baloia jokatu eta ateratzeko. Ez atxeena behar, denbora pasatu beharko dugu baina baloiak ateratzeko, albokosak ateratzeko, dena egiteko, eta ber nola moldatzen den, ez? Atletikek ez dakit, baina iruditzen zaite berandu hasi dela bere joko aurrera ateratzen, ez? Pixka gehiago ikutzen baloia, lasaitasun puntua bat, pazientzi puntua batekin jokatzen, eta orduan zuruak iriki dira. Baita ere hori gertatu da, igual Barakaldo pixka bat jetxi denean fisikoki ere, ez? Eta horrek zuru gehiago iriki ditu. Atxeden alditik bueltan ikusi dugu, Bilbao Atletiken aldaketa bat, beste jokatzeko modu bat, ostean Barakaldo bere aldaketak egin ditu, eta ja gol hartzearekin agian presio hori jetxi zaio, ezkerraldeko taldeari, eta tarteak hobekio aprobetxatu ditu, baina ezin baloirik saleratu, bitartean Atletik erasoa eraiki nahian, ia libre, Oskarrekin kalka batean. Bilbaok Lopezekin ikutu, hiru zenbakia, Galetik barnealderun sartzen, Inigo Bizente zain dauka, Lopezek erdiratu. Eta ui hotza nagusi. Horre, Otero izan du berdintzeko aukera, oso jokaldi nahasi batean azkenean lortu dute azkeneko metrora ondo iristea, eta erdiraketa hon bat ateratzeko aukerarekin, eta atera dute, eta errematea falta, erremate ustela egin dute. Hori ikusten dugu irudietan errematea. Zagit, errematea egitean izan duen, kontrola egitean izan duen, azkenean ez bat eta ez bestea. Durgi Oteo bera, baloiarekin orain. Erabarkatu hortxe da, Barakaldoren hirugarren aldaketa, Alex Iriondo zeleratuko da, eta bere aldez, 7 zenbakiarekin Galder Zerrajeriak utziko du zelaia. Orain bai, Galder Zerrajeriak utziko du zelaia. Hauxe ba, David Mobilaren arratseko azken aldaketa, denbora galtzeko ere balioko diona, zalantzarik gabe. Aldaketa didala eta bestea dala, nik uste laua minutura jungo da. Ni orain partidua dago, Joanan? Bai, klaro, hala partidua. Batek ja larri, desinean dagoelako, luz egiten nahi zebelako biharrengo zati hau, eta Atleti berriz, motz, berandu hasi delako batez ere partidua jokatzen, esango genuke, ez? Batez ere partidua jokatzen baino gehiago bere jokoa horrela eramaten. Tinbengoaren zartakoa Ustak arazori gabe hartu du. Azkar egin dute kapitain, txusta. Bai, etorrita dela. Bai. Baina Ziri ondore bai, Real Union jokatuta aurreko denboraldian, eta poliki honek ere tamaina hartzen dionean, nik uste dut garrantzitsua izango dela talde honetan. Gero, hortxe azkar batean aurrerantz bideratzen Jurgi Oteo. Vitoria orain. Zenbaki horrekin aurre hartu nahian. Baina
Soto Grado epaileak. Aserri bizian Barakalduko aulkia, falta beste aldera zela uste zuten, hauek. Usteta nahi zuten. Falta beste aldera. Txeguruzeta. Aletik indartsu sartu nahian. Ondoan. Inigo Vicente. Baina. Eta dirazidu epaileak. Ekori eginiko falta. Eta ez du bereziki hotzik egiten, baina hemen temperatura ego da desente, zelaian. Zelaian, bai. Zelaian, bai. Etxe Bilbao. Esgotxu xamar, ez? Konan hor, galoiakin tokeak horrela egin eta aldaratzeko. Txartela, hori da zua. Aztea laua minutu usatuko duela. Horre ondo da. Zango diozu, Armazabal, zemat luzatzen duen. Horentxe jakingo dugu delegatua hortxe baita. Javi Arkotxa hortxe da, arkagailu elektronikoarekin. Bitartean Simonek atzetik atera, Jalibrek ikutu, Inigo Vicentek egaleratu, Jurgi Oteo, hausa apur bat eman, Guruzetak airez, gozo eman baina ezin atera bideratu eta berriro ere Bilbao Atletikentzat baloia, López, azkar batean area barnera bideratzen, Garsik ikutu, eta beste korner bat Bilbao Atletiken alde. 3 minutu. Hortxe ba, dietan ondo ikus dezakezu moduan, 3 minutu partida honi geratzen zaiona, bigarren B-mailako bigarren multzoko laugarren jardunaldiko partida duzue, derbi bizkaitarra, astero izaten den moduan, Inigo Vicente, areaz kanpotik, justak arazorik gabe hartu du. Azkeneko 10 minutu hauetan, areara Atletikek partidu oso baino baloi gehiago sartu ditu. Zatian bakarra, eta... Hor garbi ikusten da, ez dakit bere portaera, hutxienez beti jokatu duela Barakaldori begira, ez? Eta horrek asko penalizatu du. Oin momentu honetan galtzen ari da, ez dakit nola bukatuko ez, zergatik Atleti hor ari da bultza eta bultza Barakaldo horatzean sartuaz, eta baina ordu bete eta ipiko ez zerrezean geldituta bere jokoa, ez? Oteo, alegindu da hor. Azkar batean eta bai, galdutako denbora horren bila dabiltza. Haindik ere badauzkate, 2 minutu Bilbao Atletikekoek partida berdintzeko. David Mobilak eutsi egin nahi dio markagailuari. 3 puntu baliotsu direlako une hauetan 6 punturekin. Da Barakaldo, gaurko garaipenak 9rekin lider ezarriko luke. Baina horretaz gaindi, importanteena, ziurrenik Barakaldorentzat Bilbao Atletiki irabaztea. Bai, importanteena Barakaldorentzat lekusel baten 3 puntu lortzen ari dela momentu honetan. Horrela bokatze bali bada 3 puntu lortuta aurrera poso handi bat ematen du. Ez zailkapenean, esan nahi dut konfiantzan batez ere, ez? Zelai zail batean partidua irabaztea garrantzitsua da beraientzako, egin duten jokoa, nik usten dut berak egiten duten joko horretan sartzen dela, talde lehiakor bat izatea ondo ipinita zelaian, oso laguntza askorekin presioa egiten den jokalaria baloian inguruan jokalaria asko ipiniz, eta alde horretatik gaur horrela egin du, asmatu jokaldi batean eta partidua irabazten ari da. Hortxe Sillero ondo sartu da atze aldetik, ondo egin iskin area barneratu, buruz eta badazpadere erreboteren zain dago, Inigo Vicente, alderoz baina Ander Jurrebasok artez hartu du baloia. Azken aukera bat. Hoxe izango da partidako azken aukera. Ondo eraiki nahi dute Bilbao Atletikeko ordezkariek. Hortxe Jurgi Otearen zartakoa. Kanpora joan da eta amaitu da leia.
Urtseta bat, Barakaldo, Bilbao Atletiken aurka nagusi, eta ondo egindako lanak saria eman die ezkerraldekoei. Iruditzen zait Barakaldo bere jokoa egin duela, aurrera eraman duela gainera partiduen momentu askotan, partidua irabazten ipini arte. Irabazten ipinianean hor zalantza sortu zaizkio, zalantza asko gainera. Eta hor pixka bat soltatu duen, galtzen ipinianean soltatu duen Atleti izan da, bere jokoa aurrera eramaten hasi da, gauzak hobeto egiten, biziago jokatzen, egaletara gehiago iristen. Eta hortikan aurrea hori izan behar zuen Atletiken partidua izan da, azkeneko 10 minutu horietan, baina ja berandu izan da. Talata guztiz ere izan ditu pare bat aukera honak, partidua bordintzeko eta ez galtzeko. Baina gauza gutxi irakutsi du Atletikek, iruditzen zaite lehenengo zatia eta bigarrengo zatiko minutu asko, ez Barakaldoren menpe, baina Barakaldori begira gonda eta horrek asko penalizatu du. 10 minutuan asko erakutsi du gola hartu ondotik, batez ere azken asperen horretan, baina agian berandutxo izan da, eta ezin nahi bezala probetxurik atea, ezin berdinketa balio izango zion gola eskuratu, eta Xabi Kerrezpa gaude une batetik bestera protagonistaren bat hartzeko moduan izango zara, Guruzetarekin dago, Xabi Ormazabal lankidea, zurea da hitza. Hementxe gaude Gorka Guruzetarekin, aukera paregaia izan du azkeneko minututan, Gorka no ha sido posible. No, sabíamos que era partido difícil y bueno, hemos tenido al final un par de ocasiones, pero no quería entrar el balón y ellos han jugado muy bien y no pasa nada ya. ¿No se os ha visto cómodos casi en ninguna parte del encuentro? No, ellos han hecho su partido, nosotros no hemos tenido mucho balón, no podíamos jugar desde atrás y eso. Al final han conseguido lo que querían, 1-0, se han metido ahí atrás y difícil. Es verdad que igual ese gol que os han metido ha servido como una yema para sacar vosotros un juego mejor. Está claro, ellos han metido el gol, han echado un poquito para atrás, pero nada, no hemos podido triangular bien, jugar con el balón y al final no ha entrado nuestro gol y nada, se han llevado ellos la victoria. Otra parte, imagino que también un poco de pena al perder en un derbi. Sí, son derbis difíciles y el que más lucha se lo lleva. Vale, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Oie txekoa, Gorka Guruzetak partida ostean plazaraturiko hitzak argi eta garbi, aritu da Bilbao Atletikeko jokalaria, azken unean alegindu direla, izan dituztela saiakerak, baina ezin berdinketaren gola sartu, eta orain, txamponaren beste aldeko ordezkari batekin gaude, txustarekin, zurea da hitza, Xabi. Mentxekado da, Jon Irazuzabarrarekin, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo urtea duzu hemen, eta derbia irabazita. Bai, gogo askokin etorri gea gainaz, kopan eliminatu ginean da minuta etorri gea eta horta etorri gea, irabaztea, eta porteria hutsakin gaina eta oso kontentu. Partio trabatu ikusi duzu, beraiek aukera garbia izan dute, zure gelditu aparta. Azkenen geldik eta nik uste izate dela ekipoa merezi dunen, eta nik uste eta horreneko parten behar baino gehiago izan gehala, eta bigarrengo zatiko lehenengo partean de hobiak izan geha, gero behaiek bultzatu dute, gu pixkatatzeago sartu geha, baina ondo aguantatu dugu eta oso pozik. Ez dakit gola sartuta, lasaitu zeaten, atzean sartutate, erresulta mantentzera? Gero gaina kopatik gatoz eta prorroga jolastu genuen eta jende asko minutuk dago eta hoi notatu deuz, gure jokua asko presionatzea da goran eta notatu inda baina jendea esan erantzuna oso ona izan da eta oso pozik gaude. Eskerrik asko. Bale, zubei. Hortxe txustaren hitzak, lehenengo urtea, kapitaina gaur izan da, eta pozik. Eskerrik asko, Xabi, zure bilketa horrengatik, eta noski, Gorka Guruzetaren bertsioarekin alderatuta, txustarena bestelako izan da, Pozarren ez du golik hartu Bilbao Atletiken aurka garaipen eskuratu dute momentuz, virtualki bada ere lidertzan dira 9 punturekin Bilbao Atletikek. Denboraldi honetako lehen porrota jasandu Barakaldoren aurka, eta utxeta batekoarekin amaitzutzat emanen dugu partida, Juanan. Nik uste dut azkenean gehiago sortu denako, gehiago induena partido osoan, harrek aurrera eman duela, eta hori Barakaldo izan da. Naiz eta Atletikek igual aukera onak izan ditu, baina joko aldetikan ez dela ondo egon, ez? Hauetxek gaurkoan Artunduaga zelai honetatik derbi bizkaitarrean kontatzeke geneuzkanak, bigarren B mailako bigarren multzoak,
Elduden larun batean arratseko 4etan beste partida batekin ETB-n izango duzita. Bien bitartean aste ona izan dezazuela.